Goiuri, Zer. Jonenek biztarra bizatzeko daukala. Ez? Duela gutxi berritu nuen gidabimena eta letra txikienak ere ikusi nituen. Zegero, konprobatu egin nuen. Entzumena gaizki, bista gaizki. Burua hundi, dena dauka mutienek. Eta zue subentzioak horratzen, hilero. Egunon entzuleok eta ongi etorri bigarren kafera. Gaurko etapa erabakigarria suertatu daiteke gure saioko sailkapen nagusirako. Maila bereziko 3 mendat izango ditugu eta azken jaitsieran errepidea busita egon daiteke beraz, Erne. Talde estrategietarako egun aproposa izan daiteke iesaldi handi bat sortu eta lasterketa mugitzeko. Gainera gaurkoan begi guztiak guri begira izango ditugu, izan ere marka da, baina gaur ez dago UCI mailako lasterketa bat bera ere. Ez entzule, ez daude burutilota, ez turra ez da oraindik hasi eta bai itzulia amaitu zen. Baina gaur, ekainak 3 bizikletaren mundu eguna da. Ez daudiruri gasolinerako beraz bizikleta gartute banoie zenik edo zer gauzengo neuke zagozen lekure heldu arte. Egun aproposa txirrindularientzat urte betetzeak ospatzeko. Adibidez, zorionak Oskar Guerrero, Zelaia Napar kirol zuzendari eta Burunda txirrindulari elkarteko presidenteari. Eta zorionak Francisco Gutierrez Álvarez Euskal txirrindulari ohiari 2003 eta 2004 urteen artean profesionala izan zena. 2002ko munduko errepideko txapelketan zilarrezko domina lortu zuen, 23 urte zazpiko mailan. Afizionatuetan hainbat garaipen eskuratuarren ibilbide profesionala nahiko laburra izan zen, tetzen garaipenik lortu. Eta zorionak Jonathan Lastrari ere, Kofidi taldeko txirrindulari bilbotarra, ziklokroseko espezialista eta errepidean profesionaletan Caja Rural taldearekin egin zuen debuta. Eta zorionak Eugeni Berzini, txirrindulari errusiarrari 84an Italiako Giro irabazi zuen, eta guztira 5 etapa lortu zituen. Turrean etapa garaipena du eta Euskal Bizileta ere irabazi zuen, 1985ean Euskal Herriko itzulian etapa bat irabazi zuen, eta baita Lies-Baston-Lies klasikoan ere. Miguel Indurainen arerio nagusietako bezala, oroituko du Euskal Imaginarioak. Lanzados por un mes, van perdidos en el pelotón, salvados a contrarreloj, en brazos del sofá, van nadando en contrapedal, hundidos en la general. Eta gaurko efimerideek badute era batera edo bestera bizikletarekin lotura. Adibidez, 2016ko ekainaren 3an, hau da gaurko egunez, Muhammad Ali edo Cassius Clay boxeolaria hiltzen. Inoizko boxeolari handienetako izateaz gain, Afroamerikarren eskubide zibilen defentsen eginiko ekintzengatik ere ezaguna da. Muhammad Ali etzen txirrindularia, baina bizikleta batekin hasi zen bere historia. Adituek diotenez, Ali Louisvilleen zebilen 1954ko udako arratsalde batean, lapur batek xuin bizikleta gorria eta beltza $60 ingurukoa kendu zionean. Egun horretan lapurra jakin gabe kirolaren historia betiko aldatu zuen, lapurreta Columbia gimnasioaren aurrean gertatu zen, eta bertara sartu zen Mohamed laguntza bila, 12 urteko mutilak gertatutakoa salatu zuen, eta antzegoen Joe Martin. Martin, polizia izateaz gain, boxeoko entrenatzaile ere bazen, berak bizikletan nekez itzuliko zela azaldu zion, baina borrokatzen erakutsiko ziola. Orduan, bere entrenatzaile bihurtu zen. Horrela jaio zen, boxeo izarrandia. Virility, sing a free spirit, forever through eternity, stinging like a bee, Mr. Muhammad Ali. Eta nola ez, beti bere bizikletarekin ibiltzen zen beste pertsona bat aipatu behar dugu. Gladys del Estal, gaurko egunez hil zuen Donostiar gaztea Guardia Zibil batek. 1979ko ekainaren 3an, igandea arratsaldeko 5 pasata, dozenaka ekologista eseri ziren Tuterako Ebro gaineko zubian. Haien bila zetozen ordena publikoko indarrak geldiarazten saiatzeko. Nuklearren aurkako protestan espero ziren 6.000 pertsonetatik 1.000 inguruk bakarrik lortu zuten hirira sartza. Guardia Zibiletako bat jip batetik jetxi eta eserialdiko lehen lerroan zegoen neska gazte bati zu fusilaren kulatarekin eman zion. Ondoren Jose Martinez Salasek ala zuen izena guardia hark, tiro bat jozion garondoan, altxatzen saiatzen ari zenean. Neska hura Gladys del Estal zen, 23 urtekoa. Agia zure omenez, jenez,
zaudenez, gaur parkeko lurra estali da polenez. Delestal Caracas'en jaio zen, gurasoak ara erbesteratu baitziren. Aita, Meabe Batalloi Sozialistako voluntarioa eta ama Euskadi Roja egunkari komunistako emailea zen, baina Gladys Donostian bizi zen 4 urte zituenetik. Egia talde ekologistako kide zen, berak antolatu zuen Gipuzkoako hiriburutik Tuterara joateko autobusa nuklearren aurkako borroka egunari erantzuteko. Ez da harritzekoa bere argazkietan bizileta baten gainean agertzea beti. Euskal Herri osoan heriotzak eragin zuen haserre bolada izugarri izan zen, eta ia aho batez babestu zuten alderdi eta sindikatuek. Erakunde eta kolektibo ugarik Rodolfo Martin Villa barne ministroaren berehalako dimisioa eskatu zuten. Bat-bateko protestak poliziaren basakeriaz baretu ziren. Izilurik larrienak hurrengo egunean izan ziren Egia auzoan gaztearen gorpua itzuli dizuten egunean. Desagertu egiten zara, ispiluaren aurrean margotzen zaren bakoitzean. Orduan zeu zara izpide, zeu zara laudorio, ez duzu parekorik. Amak ez dakit nor zaren, ispiluaren aurrean margotzen zaren bakoitzean. Eta gaurko egunez, 1924 ekainaren 3 Franz Kafka idazlea hiltzen bienan. Pragan jaio abokatu ikasketak egin zituen. Metamorfosia da bere eleberririk ezagunena, goizean esnatzean bere burua intsektu bilakatu den gaztearen istorioa. Egoera absurdoak planteatzeagatik da ezagun Kafka. Haren lan gutxi argateratu ziren bizi zen artean, gogoeta eta herriko medikoa ipuin bildumak, eta banakako ipuin batzuk metamorfosia esaterako. Literatura aldizkarietan argitaratu ziren, baina arreta txikia jaso. Testamentuan Kafkak bere gordetzaile eta lagun Max Brody amaitu gabeko lanak suntsitzeko agindu zion, besteak beste Prozesua, Amerika eta desagertutako gizona eleberriak, baina Brodek ez zituen agindu horiek kontuan hartu. Bizikletarekin lotura topatzea gehiago kosta zaigu Kafkarekin, baina egon badago. Festka bizikletak egiten dituen enpresa Kafka on a Bike bizikleta sortu zuen. Kafkaren liburuetako ilustrazioekin apaindua. Ederra da benetan. Me levanté sintiéndome ya como Kafka, nena buena que no reconozco en casa. No todo lo que brilla solo a veces plata, reflejo claro pero el espejo se empaña. Y sin que más allá que el ojo no puede ver, creo que falto yo en hacértelo ver, que el universo está cambiando, no soy la de cuando pasábamos las horas en el cuarto imaginando esto. Volé de cama bolero, 3 más tirándome celo, su nombre no lo recuerdo, qué pena, ni yo me entiendo. No sé si esto es lo que quiero, indecisa entre tu risa y este cuero, vivir de pensamiento. Tira, ni nazkatu naiz bizikleta kontu hauetaz, Haian, buelta edo unea iritsi da deskantsu txiki bat hartzeko. Aurkeztu ditzagun orduan gure gonbidatuak, naturaren doinuak jaialdia ezagutuko dugu asteburu honetan ospatuko baitute Alkizan, eta Xabania Arantzabe izango dugu hemen gurekin. Eta Alkiza ere bide bat esango dizute, leku aproposa, bizikletan ibiltzen. Bizikleta gora, bizikleta bera. Maialen Teia bide ere gurean izango da, 15 errepideko arazoek albidetzen badiote behintzat. Berak ere, bizikleta zetorri beharko du. Eta beran, ziklistak eta musikariak eta julen aukera horretan, bigarrena gurekin. Zalantzari gabe, Igor Teletxe eta Jokin Pinatxo uste du gainera, beratik tandemean datozela, abiatu direla eta hemen izango ditugula datozen minutuetan. Larun batean, berako uzta kontzertua izango dute herriko artistek eta musika bandak elkarrekin, eta xetasun guztiak emango dizkigute, tandemean etorri eta uspari bulta mandakoa. Entzuleok begainak iruditu gaur eta aste artea da ongi etorri bigarren kafearen turraren bertsio berezi honetara. Gaur bizileta egingo ditugu 2 orduak, zuen laguntza salba da.
Zuekin entzuleok Julen Goikoetxe Arrebozo, egunon? Baita zuei ere. Zuekin Goiuri Ezeizarandia, egunon? Hello. Hemen txatean galdetu dute, noiz hasten da turra uztailaren bostean, gorka? Hizketan ari zeizuen hau, Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 983 garrena du, goizak 10 eta 17 minutu, ekainak 3, gu ere 3, zuekin 1000 hurrengo 2 orduetan, bat egiteko asmotan ongitorri guztioi, naiz irratian zarete, bigarren kafean. Egunon gaztiak, sandibu indiokerrek, eta gaur maite dut ez aduela. Ara? Ez dut maite aitatasun baja bukatu zaidala. Oh. Baina maite dut nire lanpostu originalea bueltatzea. Gaur bukatu zaigu aitatasun baja eta genuen langileak lana bukatu du. Pena bat, ederki moldatzen ginen, baina hori dela eta nire lanpostu originalera bueltatu naiz. Hau da, dendan egon bezeroarekin eta lasaina goxuak egitera. Eta hori gauza ederra da. Horrek esan nahi du, hemen egongo naizela goizero zuekin esnatzen, ongi etorri bueltan gure ontzira indioker. Zoriona niretzako dio, ez dakit ordea zuentzako ere ala izango den. Aizue, 1000. irratsaiorako proposamen badaukat. Koreografia masibua egitea. Hor gauden guztiek koreografia dantzatu behar dugu eta zuek puntuatu. Ez da txarra, Baina gu egin gabe, gu libre. Eseri lasai, Xabani eta Amaia etorri zaizkigu gurera, dagoeneko laborategian ditugu, zuek etxean bezala. Kaferik behar baduzue, han bukaeran... Badago mutil bat, orna. Badago mutil bat oso jatorra. Pelikulak egiteaz gain, kafeare egiten duena. Pelikulero zemara da bai. Tipo bat, hola, etxeako modukoa, kompletua. Ez dute nahi, Imanol, ez dute nahi? Hemen gure txatak gaur bizi dabil, Egunon. Segituan helduko diogu indokerren proposamenari, Julen, zula sai. Nik utzika zorosten ari nizia. Julen ari daia, nola izena du, Zer? kontzientzia objezioa edo... Bai. Ea horri heldu diezaioken. Edita Brokosek egunon, un paseo por la Praga de Kafka, Alberto Gilena oso liburu hona da. Begira, oso proposa gaurko. Bai, adi hemen Edita Brokos, hemendik musu beraren zatere, ea gorkak zer dion. Animo indioker, por cierto, turra noiz hasten da hori erantzun dizut dagoenek. Uztailaren bostean, uztailak 4 bigarren kafea gongo da, ni Madrien egongo naiz. Uztailak 4 arte, bigarren kafea gongo da. Eta bostean, txaketa aldatuko dugu, Julen. Zapla, hola, eta bapatean, turraren kontalari izango gara. Beti turra ematen hori da gure patua. Nire maite duta da Aitzitxe Fest, Urretxoko Gaztetxean ospatu zan. Bertsioek egiten zituzten zen bidia. Eguna amaitzean, gauero trantzean, lotuko zaituzte paradisustean. Indiokerrek dio Julen, zuretzat ez zelain negozio txarra, publikoak dantzatu eta guk baloratzearena, ze horrela dantza egiteaz libratzen zara. Negozio bikaina da, gainera iaz egin zituen balorazio edo imitazio bideo haien ostean, Egia da, badaukagu Indiokerrekin sartzeko goa apur bat, beraz, ni horregatik esan dut ja kutxulioa zorosten ari nahizelani. Boligrafoaren punta oso zorotzen amango dut, egun horretan puntua jartzeko. Baina, ez da mehatxu, Zuk imaginatu, txigitalikun egon gara. Horendik ez diot, Xabani Arantza Bepitari gonbidapena helarazi, ze pentsatu dut, emakume hau egongo da, hain estresatuta. Asteburuan duten festa erraldoi horrekin. Hau da, lotxagabea izatea. Benetan, pentsatu dut, estresa besterik ez dio sortuko.
Torren esan dut, bueno, utziko diote goten, baina igual... Nola justifikatu? Ez, benetan diote. Notatzen da, 40 urte egitera doala, ia azala gogorra daukala. Azala gogorrarekin jaio ginen batzuk. 5 kilo eta azala gogorra. Alaxe erditu ninduen amak. Bueno, kontua da, 1000. saioan dantzan jarriko ditugu noez, erabaki beharko dugula, erabakitzen dugu momentuan. Bai. Garbi dago. Baina momentuz maite duten tartearekin egin behar dugu aurrera. Nire hainbeste input eta hainbeste mezu, pixkate ipara galdutan abiela. Julen, zein da zure maite duta? Begira, hemen aritzen gara maite duten salerosketan saio osi aurretik askotan ez dugulako horrela bazuk esaten duzuna ez, burua lausotu xamar izaten dugu eta salerosketan edo eskean aritzen gara, eta ni gaur esan dut, baduzu maite duten mazaltzeko eta hemen dagoen batek esan du. Aspaldi ezten nitaz hitzein. Han, Imanol González Gurrutxaga. Imanol González Gurrutxaga, protagonista orain ere. Bai, eta esan dit, lehen, orain Imanolek bateria jotzen du, talde batekin horrari da ensaiatzen eta... Hauek eba alproja, Eta esan dit, geratzen zaidan makil bakarra puskatu diat. Eta esan diot, bakarra daukak? Makil bakarra daukak ondo ensaiatzeko? Eta, bai, berri erosi beharko diat. Esan diot, makil bat erosi beharrek, bateria jotzeko? Bueno ez, pare bat. A ber, Julen, bat birosiko izkik, bat jotzeko eta beste backup. Basparegoa. Eske, jotzen omen du horrela, indartxuk eta jotzen duten bezala, puntarekin ez omen du jotzen. Jotzen omen du makilaren korputzarekin, kajaren kantoa, bai, ertza eta. Horrela erresago buskatzen dira. Baina, hasi berriaren energia hori dauka oraindik eta denborarekin hartuko dio neurria eta hasiko da bateriako makila horiek ekonomizatzen eta administratzen, baina animo Imanol. Ez dago ondo hemen, ez dagoena hitz egitea, ez dagoelako mikro aurrean. Berak eskatu du. Defendatzeko, nik esan barra nuen. Imanolek ere 17 urte ez dituela, bakitekin horrela ibiltzeko, Baina energiarekin dago, ilusioarekin dago, baina hartuko dio neurria. Gaur 2 bateria jolea ondi etorreko dira gurera. Bata lapurretara. Baize, Uriol Flores Laguna dator eta baina gauza batzuk lapurtzera dator eta martxado. Gero Igortei etxe etorriko da. Esango diogu Manolea ze iritzi daukan bateriako makil bakarra izatearen. Arei espikaiok, alproja alakoa. Goiuri, Zarandia zein da zure maite duta? Nere maite duta da, gaur lagun batzuk etorriko direla Tolosara bazkaltzera. Beraiekin bazkalduko dudala, ze azken aldian beti ni joaten naiz beraien irira, beraiek Donostian bizi dira, eta ni joaten naiz afaltzera edo Donostira, eta halako batean batek esan zuen. Hurrengoa, bai ala bai, Tolosan egingo dugu. Eta komentatu zidaten. Baina, nik Tolosa ezagutu nahi dut, Tolosan behin bakarrik egon naiz, eta klaro oso herri grisa iruditu zitzaidan, euria ari zuen, eta hor ezin izan nuen disfrutatu, eta dena grisa, eta nik esan nien, izo baina Tolosa, Tolosa ez da Honolulu, baina ez da beti grisa, eta eguzkiare ateratzen da, eta ez daizu ze politia den, pasatzen duzunean, horia ibai bazterretik, eguzkipean, eta ikusten dituzu, gazteak piragoan dela edo bateletan dela, eta etorri behar duzu, segulako salmenta egin diet. Herria saldu diet, Honolulu ez, baina kasi, Honolulu izango balitz bezala, eta hasi dira Tolosari Tololulu deitzen. Eta gaur datoz Tololulu ezagutzera. Tololulu? Tololulu. Tololulu. Zer gertatzen da, gaur Tololulun. Euria, lainoak, zerua estalita. Euskal Herria. Eta nik egin diedala sekulako iragarki festa, nik nire argudiaketan ez, beraiek ez dezaten pentsatu Tolosa beti euria egiten duela. Eta gaur etorri kontinua, eta gaur... Esan duzu barkatuko juri, esan duzu Donostiak bizi direla, ezta? Bai, hau da, ez datoz... Honolulutik ez datoz. Ez da Soriako herritiki batetik ere. Zer guraldi egiten duen, 30 kilometroko diferentzian zer guraldi dagoen, ez dute horrelako txaskorik hartuko. Ez, badakite... O mikroklima saldu diezu? Hemen mikroklima duzuela edo ze saldu diezu? Goiuri, gaur atxaldeko 6ak inguru... Bazkaltzera datoz. Baina ez du euriri botako. Baina bida ze grisa dagoen? Ez dagoen gris, eska. Gris dago. A ver... Pixka dago? Badirudi hemen Honolulun bizizaretenak besteak zaretela. Hau baino egun goibelagoak izan ditugu, ba? Dago pixka bat. Dago gris argia. Urkuilu koloreko eguna. Urkuilu koloreko eguna dago, bai. Ia, pixka bat, bai. Eta, tardon, pena maten dit, ze gaur torriko dira, eta berriro ere, besian egon beharko dugu. Zer? Nik lehen gora bueltatuko naiz,
Donostian bizi badira, euraldi ona dagoen batean deitu eta etorri gaur bazkaltzera, 20 minutuan daude. Ez, kontua da asko kosta zaigula data bat jartzea. Jende okupatu zareteta, Bai. Eta orduan gaur datoz, eta horixe. Orduan maite dut azena, maite dut eza izaten, maite dut eza, pilakatu da, baina horixe kontatu nahi nizuen. Nora eramango ditut azkaltera? Bikora. Eguzkitan egon daitek leku batera, kaso? Bazen duten zuek aplikazio bat, ez? Eguzkiak non jotzen zuen eta itzalak non jotzen zuen eta... Bai, jakin nahi nuke, nik aplikazio horrek zer egiten duen egun laino edetan. Jai hartu. Ba, nire maite dut kontatuko dizuet. Nik maite ditut urtebetetze asteak. Ez urtebetetze eguna maite dut, urtebetetze astea. Etzi, 40 urte beteko ditut. Etzi! Eta... Bai, goiuri, oparia pentsatzen hasi. Bida! Hasi pentsatzen oparia. Bai, zainago urtarriaren 10 oparia, ea noiz iritsiko ote den. Pareko danda likidazioan dugu, eta hori aporretxo dugu goiuri. Baina hor kurri egiteko zapatia besterik ez daude eta... Oparituko izkizu, gero zur nahi duzun egin, kurri egiteko zapatilekin. Ba, bai, maite dut, horrela, urtebetetze asteak datozenean, bueno, egia da ekaina, nire bizitzan, maiatza ekaina beti dira hilabete oso korapilatsuak. Uste dut, askoren bizitzan, arrazoi ezberdinak medio, batzuei kurtso amaiera juntatzen zaielako, beste batzuei emanaldi kulturalek estutzen dituztelako asteak, niri pilatzen zaizkileku guztitatik, ez gertatzen den. Baina, maite dut intentsitate hori, eta orduan, baina, nabil, pixkat planteatzen gaur gauean afari bat dudala, nun nere urteak ospatzen hasiko naizen, bihar esan ezinekin kontzertua daukagu Bilbon, hor ere nere urteak ospatzen jarraituko dut, ostegunean egun propioa basmatuko du zerbait, ostiralean badokate hola San Mamesen liadatxo bat, eta lanean baino ospatuko dugu, larumatean ziburun jotzen dugu, hango liburu eta disko azokan esan ezinekin. Ziburu eta disko azoka. Atzo txiste berdina egin nuen niluen. Urte asko ditu elkarrekin da. Atzo ensaiatzen aritu ginen, Arrira eta Janire eta Irurok. Bilbon kanturik ez bada, single berria jo nahi dugulako, eta hori ere prestatu inmartzerako. Bide batez teknikariari lan gehiegi ez emate aldera eta bar. Eta txiste berria, bera egin nuenik. Eta igandean, berez, egun lasaia daukat, baina badakin naturaren doinuaken egun potoloa dela, eta pensatu, bebe, alkizan ere zorion dugu naute, besarkadaren baldapurtuko dut handik. Aste borobila. Pika bat luzatzen baduzu, urrengo ostegunean 1000. saiora luzatu dezakezu ospakizuna. Hori da. Garbi dago, 10 eguneko ospakizuna. 40 urte ospatu eta 10 urte kendu bizitzari. Hemen Gorkak esan du, ostras, etzi bertsoa izangoa. Hombre, Gorka, mesedez, zure bertsoaren zaio emango naiz, eta antenan jarriko dugu. Ba, ez ditzuren isiltasuna kantu honekin, goizeko 10 ditugu, eta gaurko gure lehen bi gonbidatuak segituan orkesteko moduan izango, gara? Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Berez xarma duen leku bat, are eta xarma bereziagoarekin jarriko dute asteburuan Gipuzkoako paraje zoragarri batean. Naturaren doinuak jaialdiaren ekitaldi berri bat egingo da ostiraletik igandera Alkizan. Doinua musikarekin lotzen dugu, baina naturak dituen soinuek musikatik haratago doan errealitate anitz bat osatzen dute. Eta hain zuzen ere, aniztasunaren isla da naturaren doinuak jaialdiaren egitaroa.
Anistasunak egiten omen gaitu aberats eta kulturari ertz eta leiho guztietatik erreparatzen dion jaialdia da. Naturaren doinuaken aurtengo ekitaldia eta proiektuaren bilakaera zaritzeko gonbidatu ditugu jaialdiaren gorputz eta arima den Xabani Garantzabe eta jaialdiko elkarte laguntzaileetako baden Herrikide ikastetxeko irakasle Amaia Blanco. Egunon eta ongi etorri bioi? Egunon. Nik galdera badaukat, zertan hasi aurretik Xabani. Zuk non egin zenuen Tetrisak egiteko master hau. Oraindik nire asmatzen nahi naiz, osak ez da egite. Nola da posible 3 egunetan hainbeste ekitaldiz osatutako egitarau bat antolatzea? Bueno, laguntza asko dakau, Ni bakarrik denak batzen dituena naiz, baina denen ingurutik edo denen aldetik etortzen zaizkigu proposamenak, gogoak, ilusioak, eta guk espazio hori besterik ez dugu ematen uste dut, bai. Aurtengoa ostiralean hasiko da, esan dugu, jada bizpahiru egun geratzen dira, nola daude antolakuntza lanak, dena prest? Bale, bai, ia. Bale, bai. Ni pentsatzen nuen, eske oraindik geratzen zaigu hau, eta, bueno, poza ematen du. Prest daudete. Julen, nik erantzungo dizut. Gauzatxo batzuk oraindik kolokan daude. Eta la komenida. Badakizu zergatik? Zalgiza da oso herri ederra. Zuk esan zu parajea, baina Euskal Herrian dago. Eta eguraldiak beti uzten du hor dantzarako espazio bat. Goiurire maskaria bezala. Bai, nahi baino lausuago suertatzen dan askotan. Ze oraintxe, aurrikuspenak dio, asteburu guztian, euri tantarik ez dela eroriko. Orain, bihar zer esango duen beste kontu bat izango da. Atzo, 169ko probabilitatean zegoen euria egingo zuela. Gaur zero. Gaur zero. Ez dakit, dikotomia horretan bizitzea ere, ez da gauza oso sanoa, baina hola. Egia esan, osagutero iteiteu a letratik zeta letrarate planak, eta beti zeta aplikatzen bukatze dugu, osake, jaberdintzait. Baina hori ere gaitasuna izatea da. Osan nahi dut, atik zetaraino joan eta zeta hori egin izateko gaitasuna izatea, iaz gogoan dut, han izan ginen, Naturaren doinuak jaialdian, igande eguerdi partean, eta gogoratzen du nola ibili ginen, emanaldi bat kanpoan egin, barruan egin, zalantzan, azkenean kanpoan egin genuen, tanta batzuk egin zituen, baina... Ostras, azutan nuen ni kontzertu hori, baina... Momentu batean egon zen karpa bat jartzeko proposamena, karpa txuri bat jartzeko proposamena, baina karpa iristen zitzaion Inigori, horrela begietara gutxi oso poliki izan zen, ze talde guztia karpan estali genuen, eta ni jarraitu nuen euripean, enintzelako kabitzen karpazpian egia da. Bai, eta pixkat dola, eta haizu, baina oso politi izan zen. Norbait ari zen sufritzen ere gitarra pixkat bustitzen ari zelako, baina ez dakit, guda asko dara matzak gitarra horrek, eta mazazpi euritantek ez ziute alako kalterik egingo, eta bai, oso politi izan zen. Nire alfombra majo guzti zen. Baina gero zuen almazenen utzi genuen lehortzen, hilabete pare batean egon zen, eta listo. Eta listo. Dena konpontzen du denborak. Zalantzari gabe. Xabani, Amaia, 3 egun eta 3 izendapen ezberdin eman dizkiezue egunei. Desio eguna, naturaren doinuak desio eguna, naturaren doinuak belaunaldi eguna, eta naturaren doinuak eguna. Ez dakit, jaialdiaren aurtengo gitarra bat diseinatzen hasitakoan, horri txuriaren aurrean jarritakoan garbi zenuten 3 egun hauek banatu behartzen dituztela? Bai, nik uste garantzitsua dela publiko bakoitzari bere espazio eskaintzea, eta orduan lotu genitun aurtengo naturaren doinuak proiektua edo egitasmo osoa biltzen dituen esan genezake kolektibo guztien artean bakoitzari bere espazioa eta egun ematea, ez? Orduan, desio eguna esan genezake pixka bat gaztetxo eta ezain gazte, baina gazte sentitzen direnentzako dela. Belaunaldi eguna, larun bata belaunaldi arteko topaketa bat izango da, egun osoan zehar, eta igandean urtero bezala naturaren doinuak egun nagusia, jaialdiaren egun izugarria bezala dugu helburu, bai. Lehen biziko egun hori, desio eguna esan duzu, gaztetxo eta gazte sentitzen direnentzako gitarrauak ze biltzen du egun horri begira? Iaztik hasi ginen egitasmo batekin hasiko gara dela naturaren doinuak zuhaitzarekin, ez? Desioen zuhaitzarekin naturaren doinuak basoa eraikitzen ari garelako. Zuhaitz horrek esan genezake responsabilidade edo ardura handiak ditu, ze hau eta gaztetxoen desio guztiak izango ditu bere gain beste urte betez, hauten lizarra izango da. Eta, desioien bidez, esan genezake ze desio dituzten naturarekiko edo etorkizunarekiko irudikatu nahiko genukela.
Orduan, hobekin hasiko gara, ze iaz esan genuen bezala ez dira eroiko festa batzuk, ez litzaiguke gustatuko etxafero batekin hastea, ze denok ez ditugu sensibilidade berak, eta uste errespetuz jokatzea ere ardura handi bat dela. Beraz, guretzako hobela da, ekitaldia hasteko modurik politena eta goxoena. Eta gero, ja festa giroan murgilduko gera edomeri taldeekin, eta orduan, bai, badago momentu goxo hori, hauten podotx eta zapotxin paleazak eukiko ditugu, egonaldia alaitzen eta girotzen, kantatu, dantzatu eta denetatik ingoute, supongo. Eta horrekin festari hasiera emango diogu. Basoaren metafora edo iruditeri horrek, Xabani, lotzen du ez gazteekin baso hori lantzeak, konpromisoa, lotura, ardura, badira balore batzuk ez, gaur egun askotan esaten dugu gazteen inguruan, gazte gaur egun ez daukate konpromisorik ezertarako, ez dakizer, baina horrek erakusten du ez, gazteekin baso hori lantzeak erakusten du, naturarekiko lotura bat, konpromisoa hartzen dutela. Bai, hau hobeto Amaiak erantzungo dizuez, Amaiak eskolan bertan egiten du lan gaztetxoekin, baina esaten da bai gaztetxoek balore batzu galdu dituztela edo etxean ez dituztela lantzen, eta honekin egiaztatu nahi dugu edo erakutsi nahi dugu ere lantzen direla eta badaudela, bide handia dagoela, bide luzea dagoela haudetik, baina badela ez, sensibilidade hori ez, Amaia? Bai, egia da pixkat jokatzeko ez da naturaren doinuak eta herrikide pixkat guretzat proiektu hau berria zan. Ikastetxeko zuzentaldeari astelehen buruzuri baten Xabanik aurkeztu zigun, eta ez geneukan oso garbi nun sartzen nahi ginen, ez da? Esaten genuen, neska gazte hau, hainbeste gauza, asteburuak, familiak, azkenen ez bakarrik aurrak, ez da, eskola komunidade guztia mugitzen du. Familiak eta, animatu ginen, eta ez geha da mutu. Eta zorionekoak gu animatu zirela. Bai, eta egia esan, nik uste oso esperientzi politia izan dela eskolan, asteburuetan, ikustea familiak, beraien aurrekin, ez da, zenbat guraso ikusi ditugun ikastetxeko patioan dantza batean, eta hori, gu ikaragarri guztua ez, esker hitza besteik ez dauzkau, herrikidetik, aukera hau emateakatik, eta, entzuleak animatu, asteburuan gerturatzea, Alkizara, eta bestalde lehen komentatu dezu gazteak eta iturria izketan ez da, nik hor uste dut naturaren doinuak barruan, abes batza dago ez da, eta ni harrituta nago, nik talde hau ere ez duen entzuten, baino gazteek daukaten, parte hartzea, nahi harrigarria iruditzen zait. Nik igandean eskolan entxegoa izan genuen, eta ikusten ditun unibertsitateko maletarekin, ez da, entxegura etortzen, eta nik esaten hon, hau da musikarekiko pasioa daukatena gazte hauek, eta iruditzen zait izugarrizko taldea dagola horratzean. Akaso hori ere bada, Amaia, esan nahi dut, gaztei, horrelako gauzetara hurbiltzeko edo, erramienta egokia jarri bartzizki hau da, erakarriko dituzten tresnak ematen asmatzea da gakoetako bat? Bai, guztiz ados. Eta hori Xabaniren errua bada kasu honetan edo? Nik uste pixka bai ez, Nik uste erramientak eta dala espazio bat ematea ez, beti esaten dugu naturaren doinuaken gure ardura dela eta ohiko diren generazioi edo belaunaldiei espazio hauek ematea beraiek sortzen, eraikitzen eta, nahi dituzten gauza guzti horiek bultzatzen hasteko. Odun gure aldura dela hori egitea, ez? Ja hemen martxan gabiltzanok, espazioiek luzatzea, erramientak ematea zuek esan dezuen bezala oso ondo, eta otan gabiltz, ez? Sare handi bat ere bada, Xabani, ez? Naturaren doinuak, esan duzu, ikastetxeari, herrikide ikastetxeari proposamena luzatutakoan, kaso ikastetxean bertan hasieran esango zenuten, Amaia, zer den hau, baina... Bai, nik beti esaten diot, ez da, aukera handia izan gendula, ez esateko ere, ez da, esaten duzu. Esaten dugu ez eta iazta, ez? Ez geha bustitzen hori da, ez? Atzetik azkenen lan asko dago. Ikusten dugu naturaren doinua bakarrik, baina ez da hori bakarrik. Ibiltzen dituzte, abeslariak, musikariak, eta orduan, nik uste lantalde mundiala daukala atzetik. Gera zuan, Eta sare hori, Xabani, ekitaldi handitzen doa, esan duzu, aniztasuna, ez? Aniztasuna da zuen beste mugarrietako bat edo gakoetako bat, eta anistasun horren barruan,
sortzen ari zareten sare zabal hori. Bai, nik uste lehenengo naturaren doinuak ediziotik, ze beti esaten dugu naturaren doinuak jaialdi bat, baina gehiago dela, ez? Ikasturte osoko proiektu bat dela, gizarte proiektu bat, hala modu batera esan bagenezake. Eta, bueno, utero edizioz edizio, kolektibo berriak ezagutzen zoaz, eskola berriak, ilusio asko duten pertsonak, horietako bat amaia da. Eta olakoak ez, eta odun sare hori indartzeaz gain handitzen dijoa, geroz eta jende gehiago dago proiektuan zenisten duena, eta horrek oso zorioneko egiten gaitu, eta egia esan, hori, aniztasunak egiten gaituela, bakoitza bere etxetik dato, bere disiplinatik esan bagenezake ez, batzuk hezkuntzatik datoz, beste batzuk hezkuntza artistikoetatik, beste batzuk artistak dira, musikariak, artea lantzen dutenak, dantzariak, eta beste batzuk denetatik dauz, lantaldean denetatik dago, eta nik uste aniztasun horrek ez, egiten gaituela denok egungo naturaren doinuak. Bai, nik ikastetxe bezala baita ere uste dut naturaren doinuak tailerrak aukera emandula aniztasunan inguruan, ez da, konturatzeko ez aurra bakarrik, gurasoak ere denok ez gehala berdinak, bakoitzak bere ritmoa daukala, eta aukera politia emandu baita adin desberdineko aurrak beraien artean ezagutu, jolasteko, eta egia esan oso esperientzi politia izan da. Eta Alkiza bezalako paraje bati, neurrira doakion motako jaialdia, esan edut, Alkizak espazio anitz ezberdin ematen ditu, modu ezberdinetako gauzak egiteko, eta herriari neurrira pentsatzen dut horre ere badagoela ez, non egin behar dugu, bertara egokituko dugu, baina elkarri neurrira doazen bileku dira, bai jaialdia eta bai Alkiza bera. Bai, nik uste garrantzitsua dela ere, herri izaera hori errespetatzea, ez? Gu oso konstiente gara Alkizara goazela eta ez goazela BBK Live bezalako belaze batzuetara. Orduan nik uste garrantzitsua dela ere irisgarritasun hori eta herri izaera hori errespetatzea. Horregatik iaz oso harrera polita eduki zuen jaialdiak, lehenengo urtea zen iaz 3 eguneko jaialdia egiten zela, eta oso harrera polita eduki zuen, baina horrek ere erronka batzuk ekarri zituen. Eta horien artean irisgarritasuna izan zen bat, ez? Eta orduan aurten pixka bat jasangarritasun hori ere heldu nahian doako autobusak antolatu ditugu sarietan zabaltzen ari geran bezala, hemen inguruan parkin batzuk jarriz, aparkaleku batzuk jarriz, gero bertara autobusez igual izateko eta bertako herri izaera ere respetatu ahal izateko. Bestela ematen du, azkenean makro jaialdi horietako baten antzera, ematen du inbaditzera goazela eta ez da egia. Lehenengo eta aldatzgunean dugu, errespetuz jokatu behar dela ere, herri eta inguruna erekiko. Goan dut, duela urte pare bat, Frantziako turra inguru hauetatik pasazenean, nola Alkizatik pasako zela, eta bezperatik herria blokeatuta egongo zela, itxita egongo zela, etzela irteterik eta sartzerik eta izango, alde erreko kontua dira. Jasangarritasunaren ikuspuntu horretatik, eta pentsatzen dut, herrian jendea gustora izango zen, turra pasazelako, baina naturaren doinua jaialdi honek beste harrera bat izango duela herrian ere. Bai, nik uste beti, orokorrean, errespetuz jokatu behar dela gauza guztiekin eta bertan bizi direnerekin ere, beraiek ere jaialdira etorriko dira, baina horrek ez du esan nahi beraien etxe bizitza edo bizilekua beste modu batera egon beharko denik, ez dago ondo. Nik hori uste dut behintzat. Orduan, horren ondorioz, erabaki batzuk hartzera joan gara hauten, eta uste dut, lehenengo urtea da erabaki hauek hartu ditugula, eta ea funtzionatzen duen, eta jendeak arduraz jokatzen duen ere. Lehenengo egunaren inguruan aritu gara, desio egunaz aritu gara, gazte eta gazte sentitzen direnen eguna izango da. Bigarren egunari, naturaren doinuak belaunaldi eguna jarri duzue izena, konta iguzue? Bai, nik uste oso garrantzitsua dela eta orokorrean galtzen ari den zerbait dela, belaunaldi arteko elkartruke eguna izango delako. Ze +65 kolektibo honek, +65 urte baino gehiago dituen kolektibo honek gizarteari zerbitzu bat eman dio eta orain gizarteak ez dio erantzun bat ematen, ez? Eta gainera, horiek
esan genezake beraiek dutela kantu eta kantutegi edo gure euskal ondarearen erantzunkizuna bere gain ere izan dutela orain arte, ez? Orduan, bi gauza hauek lotuz, gazteen artean zubi bat eraikitzea erabaki genuen ja iaztik, eta orduan inguru osoan edo eskualde osoan kantu jiran eta bela ibiltzen diren kolektibo guzti hauei gonbitea luzatu diegu gurekin kantatzera etor daitezen, eta euskal kantutegi tradizionala kantatu dezagunez, bazkalosteko kantuak proiektuaren barnean. Eta orduan, ikusiko ditugu gaztetxo asko, esan dugun bezala Tolosaldeko ahots gazteak gazte abes batzaz gain, hauekin kolektibo hauekin elkarlanean oholtzan ikusiko ditugu denak, eta gero ikusle guztiek kantutegia bera eukiko dute, ekabe beta hobekoak mesedez, kantatzen ez, eta orduan nik uste hobek ere izaera edo gizarte izaera hau indartzen duela zubiak eraizkitzeko asmoz, ez? Ez dakit lotuko dugun, baina hauten ere lehenengo apustu hau ere badugu. Bazkalosteko kantuak aipatu dituzu, iluntzerako plana segituan aztertuko dugu, baina bazkalostearen aurretik bazkaldu egin behar da. Eta hor ere, badago, ez, jaialdiarekin oso koherentea den apostu bat, bertako ekoizleekin, eta gastronomikoki ere asko zaintzen duzuen jaialdia da. Bai, nik uste oso garantzitsua dela horrelako jaia... eske Euskal Herria hitz egiten ari gara. Odun Euskal Herriak biltzen du gastronomia bazkal inguruan edo mai inguruan aritzen gara beti gauza hauetaz hitz egiten. Odun guretzako oso garantzitsua zen inguruko gastronomia eragileak gonbidatzea gure jaialdira. Orduan, bertan izango ditugu Goia Burger, Kotalo, Iparra, Garagardo artisaua, hori da, Garagardo artisaua eta horrelako ekoizleak, guri ilusio handia egiten digulako ere bertakoak etotzea eta gugan sinisteak, guk ere espazio hori eman nahi diegu. Hor, aipatu dut, iluntze partean, badagoela, nolabait, gaztetxo eta super gaztetxo diren horien eginkizunetik aratago, gozatu eta eurek lanik egin gabe gozatzeko emanaldia eta korrontzi izango duzu, pixka nolabait, egun hori borobiltzeko. Bai, hauten ilusio handia egin digu eta egiten digu apustua ere handia izan da, korrontzi bezalako talde bat etotzeak, ez? Baina orokodean ilusio handia egiten digu olako proiektu batean korrontzi bezalako talde bat etotzeak. Bihurgune bat, amildegi honen erdian, iragarpenak sarri. Goizeko 11:00 11 minutu ditugu eta uste dut Julen nahiko izango dela nolabait menuaren plater potoloraino iristeko, ze ekainaren 6 eta 7 Alkizara joatea plan ikaragarri ona da, ekainaren 8 Alkizan izatea iaia beharrezko plana da, eta bertan naturaren doinuak emanaldi nagusia izango da. Era uste dut, hau dela, Xabaniri ere buruko min gehien ematen dizkiona, gauza asko kudeatu behar direlako, artista asko, parte hartzaile asko, baina era berean, nolabait, zentzua ere jaialdiak hartzen du, ez, festa handi honetan. Bai, nik uste naturaren doinuak emanaldi nagusia da, ikasturtean zehar naturaren doinuak egitasmoak lantzen dituen proiektu guztiak eszenara eramaten duen momentua, hauten urtero bezala elkarte irabazi asmori gabeko elkarte bat jartzen dugu digunean, eta gai horren lanketa egiten dugu, hauten gautena elkartea izan da, autismo dunen familiartekoen elkartea, eta gautenarekin eta ebekiderekin batera lan egiteak azkenean, beti esaten dudan gauza bada, baina gautengo edizioa oso berezia izaten ari da, ze lanketa hauek, sensibilizazio eta mediazio saio hauek oso politak izan dira, ez dago ondo nik esatea, baina... Nik bai esaten dut, ados. Baina, oaindik bihotzak pixkatola, atzeak eta unkitu iten hau, ze oso momentu politak bizitzeko aukera eman digu, eta aguztiak, parte hartzaile guzti hauek eszenara eramango ditugu, eta edonka oso handi bat da, ez? Alde guztietatik, ze Amaiak oso ondo esan duen bezala, parte hartzaile bakoitzak bere ritmoak ditu, bere egoerak, gauza guztiak, ez? Eta hori guztia
beraientzako ere, zuzeneko musikarekin batzeak, esplosio bada azkenean, ez, onerako eta txaberako. Eta zorionez eta zoritxabe, ez bi gauzak, hau duan, uste dut oso momentu polita izango dela, ze pertsona askorentzako bizitzako lehenengo momentu bat izango da ere. Ze kasualitate ematen diren bizitzan, zuek hemendik joaterako Janus Lester bueltan izango dugu gurekin hemen, eta Janus Lester izango da, ekainaren 8an izango den naturaren doinuak emanaldi nagusi horietako gonbidatuetako bat, Miren Fernandez, Alaia Martin, Jon Martin, Maxu Sarantzabe, Xabier Artola, naturaren doinuak banda, Taje Gaztea Bezbatza, Klap Dantza Eskola, Gautena Elkartea, eta laizteritze ingo dugu Gautenaren inguruan ere, Herrikide Ikastetxea eta Kita del Pare Txaranga, guztiak hemen uztartuta. Egia esan oso apustu handia izan da hautengoa. Batzutan impresio pixkat ere ematen du, hola bertigito pixkat, baina polita da ez, hain esan genezake disiplina ezberdinetako jendea uztartzea. Ze usteten hauten helburuetako bazan euskal kultura osatzen duten hitzezko, esan genezake hitzezko disiplinak uztartzen dituen eragile horiek elkartzea ez, eta orduan naturaren doinuaken kanta hauten atera dena ere, orain dela oso gutxi labetik atera begia dagoenak, hori islatzen du ez, eta orduan, hoixe. Hementxe naiz irratiko bigarren kafean aurkeztu genizuen kantua atera berritan, gaur ere entzun duzu helenago, baina entzun gehiago. Goizeko argia hasten denetik gure bazterrak bistarazen, gozatzen dugu natura. Entzulei erronka bota genien, asmaz ezaten nortzen kantatzen ari zan eta jenderiko ez da egin zaio, Bai, eta oso hotxe nabarmena dauka. Baina uste, Jon Martin aspaldi... Kamuflatua daula, Bai, aspaldi kantuan ez duela entzunak aso, eta... sorpresa bat izan zen, baina hemen uztartu ziren, Odei Barroso, Jon Martin, Zeuok, Aitor Furundarena, hainbat eta hainbat esparrotazuk diozuen bezala, hor bat zeon ahozkotasunarekin lotura egin nahi bat, Amaia, eta kantu ederra eman du emaitza. Bai, nik aipatu nahi nun, ez da, aigea ekainak 8 hitzeiten, ez da, eta Xabanik aipatu du, unkigarria izango dela, ikustea, gukor gure eskolan lehen tailerra burutu genunean, larun bat atxalde batean, patioa familiez gainezka intzanen, bertako irakasleak, bertan geuden atzat, izan zan, erderaz esatean bezala, un subidon, guztiz unkituta, junginen etxea unkituta. Astelenen, zuzentaldeko bilera, demora guztin zan, tailerra oso politia izan zan, ez da? Ikustea famili guztiak handan zan, pentsatzen dut 8an Alkizako plazan hori ikustea izango dela, oso unkigarria. Amaia, ipatu duzuek elkarte laguntzaietako bat, horre proiektuan erabat txertatuta zaudeten elkarte bat zaretela. Xabanik ere ipatu du Gautena elkartea, eta nolabait bada ez, hiruki hori osatzen duen elkartea, eta nolabait naturaren doinuak eta Herrikide Ikastetxea ere, josten dituen elkartea. Gautenarekin lan asko egin duzu zuek lehenago ere, ikastetxetik, eta hor sentsibilitatea handi zaritu zarete eurekin, eta gerora hori guztia iritsi da gainera sorkuntzara, kulturara, oso esparru politetara. Ez? Bai, aurten gaina, Gautenakin beti indegu lan, baina aurten oraindik eta gertuago tokatu zaigu ikastetxe bezala lanen aritzea, ze aurten beraien festa ere Tolosan izan da, orduan naturaren doinuak, Herrikide, Gautena, lan asko. Festa horren arira ere hementxe izan ziren, Gautenako hainbat guraso eta Gautenako kideak, Herrikide ikastetxeko irakasletako bat, baita Xabani bera ere, eta elkarlan horretatik kantua bere sortu zen. Urtaka bakar batean, mundu osoa sartu daiteke buru eta bihotzean, ez algara denok mugara ben, bakoitzak bere munduan, bakoitzak bere moduan, lagun bat goita da, altxor bat gure inguruan, altxor bat gure inguruan.
Bueno, kantu hau gainera kontatu genizuen entzuleok, bigarren kafearen laborategian grabatu genuen, hemen izan genituen Inigo, eskebak lagundu zen ego. aventura polita izan zen hori ere. Hau matxo maitia. Bai. Eta kantu hau badakite, dagoeneko kantu honek eman duela unkitzeko arrazoia, zezuk aipatu bezala Amaia, Gautenaren egun hori Tolosan ospatu zenuten, eta bertan kantuaren estreineko edo kantuaren orkezpena eman zan, eta bertan dagoeneko koreografia eta guzti han guraso, aur, ikaskide eta bestelakoak ere aritu zinatela kantuan eta dantzan. Beste gauz bat ikasi detena naturaren doinua proiektuak inda, zenbat WhatsAppen da, zenbat bideoklip eta jasotzen ditugun ez da, eta ikasi dut baloratzen atzetik dagoen lan guztia. Zakaro, guri iriste zaigunen, 2 minutu eta erdi, 3 minutuko kantu eta behitu ze politia. Eta honekin ikasi dut atzetik dagoen dedikazio eta lan guztia. Zenbat jende moitzen da, zenbat ordu, hortako ere balio izan digu. Asteburu guztirako, markatu Amaia bai. Pixka gehiago Baloratzeko, baloratzeko ezta? egiten dean. Asteburu guztirako plana esaten ari garen bezala, desio eguna ekainaren 6ean, belaunaldi eguna ekainaren 7ean, naturaren doinuak eguna ekainaren 8ean, emozioak pilpilean, musika eta terapia, natura, elkar goxatzea, elkar maitatzea, eta egun ederrak igarotzeko aukera alkizak eskaintzen duena, naturaren doinuak. Egitasmo honekin, Xabani Amaia, mila esker, asteburuak gozatzeko aukerak emango ditu, beraz, besterik ezin opa, gozatzea. Mila esker. Zaindu asko bikote. Badugu zer ikasia, badugu zer erakutsia. Agian infinitoa Gautenarentzat naturaren doinuak egitasmoarekin egindako kantu honekin utziko zaituzte gurrengo minututxoan eta bagoaz segituan azken ordukoaren bila gure estudio zentraletaren zuleok. Bildu dezagun bizitza gure poesia, bizitza gure poesia. Itxasoa bezain zara, airea bezain librea, alako xera da nire, konstelazioa, dena da espazioa, agian infinitoa, zubian bidak badago, beharrezko dena, gaudena. Itxasoa bezain zara, airea bezain librea, alako xera da nire, konstelazioa, dena da espazioa, agian infinitoa, zubian bidak badago, beharrezko dena, gaudena. Goizeko 11 puntu ditugula, bagoaz estudio zentraletara segituan, antxe du eta Aritz Santa Maria lankidea prest, baina ara jun aurretik nik hemen agurretzela, utzi ditut etxego lan batzuk egiteko, orain bai, Aritz Santa Maria, egunon. Egunon bai, azken orduko albisteak jorratzeko tenorea dugu eta azken orduak nazioartera eramaten gaitu. Izan ere, Israelek 27 pertsona hil ditu Gaza hegoaldean janaria itxoeten ari ziren bitartean. Rafan izan da erasoa eta 157 zauritu egon dira ere. Israelgo armadak onartu du banaketa gunearen ondoan sua zabaldu duela tropetarantz mehatxu gisa zijoazen hainbat susmagarrien aurka. Dena den ez du horren frogarik eskaini. Ez da banaketa puntuen aurkako lehen erasoa. Izan ere, igandean 31 pertsona hil zituen Israelgo armadak eta 170 pertsona zauritu. Bestalde, Herberetako Geert Wilders alderdi ultraeskuindarreko liderrak gobernua utzi du. Bertako beste bi alderdi eskuindarrekin osatu zuten gobernu koalizio eta zenbait desadostasunagatik atera da exekutibotik. Zehazki asilo politikak eragindu arrakala handiena. 4 alderdik osatu zuten Herberetan azken hauteskundeen ostean gobernu osatzeko koalizioa. Denak eskuindarrak edo ultraeskuindarrak dira, eta tartean ordezkari gehien askatasunaren alderdia deitutakoak. Geert Wilders ultraeskuindarrena hain zuzen. Bada asilo politika gehiago gogortzea nahi zuen honek, baino ez du adostasunik lortu besteekin.
ala gobernua utzi eta badirudi hauteskundeak aurreratu beharko dituztela berriz ere. Historiako migrazio politikarik gogorrena ezarri nahi zuela esan izan du askotan, baina atzeratzen joan da ekimena. 2023ko azaroan irabazi zituen hauteskundeak eta egun hartatik mehatxu du gai horretan. Ez baziren adostasunera iristen, berak nahi bezala atera egingo zela. Bada, egun hori iritsi da. Onaino momentuz kontatzeko daukaguna, bigarren kafeko lagunekin uzten zaituztegu berriz ere eta eguerdiko 12etan itzuliko gara azken orduarekin. Gero arte. Eskerrik asko Aritz Santa Maria bagoaz aurrera eta esan da bezala eguerdiko 12etan informazio gehiago hementxe naiz irratian. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. But don't be unkind. It don't mean I'm blind. Perhaps there's a thing or two I think of lying in bed. Gramofonoa. Estitzu pinatxorekin. But there it is. Keith Emerson ekarri nahi izan dugu gaur gramofonora. 1954ko azaroaren 2an jaio zen Erresuma Batuan eta Emerson Lake and Palmer taldeko teklatu eta abeslari gisa egindako lanagatik da ezaguna. 77an egintzun debuta The Nice taldearekin eta 70an Emerson Lake and Palmer super taldea sortuzun. Rock sinfonikoaren erakusle nagusiak izan zirenak. Taldea 78an banandu zen, 82an bueltatu, azkenik 88an berriro ere desegiteko. Mino joan etorriak gora bera Emersonek taldearekin ondare musikal ikaragarria utzizun. Tragikoki, bere eskuko nerbio bateko gaitz baten ondorioz depresio sakonean sartu zen, bibeatz ezin mugitzea eragintziona, eta nonbait ezin izan zion egoerari aurre egin, eta bere buruaz bertze egintzun 2016ko martxoaren 10ean buruan tiro bat emanda Keith Emersonek. From the beginning. Jada entzun gai duzue gramofonoaren azken saioa. Gure webgunean eta podcast plataformetan. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Sarreran aipatu dizuegu entzuleok gaur bizikletaren mundu eguna dela. Hori aitzakia izan ziteken beraren inguruan hitz egiteko. Bera tarpare bat gonbidatzeko. Herriak gauz asko ditu, baina bereziki ziklistak eta musikariak. Dadoa jaurti dugu eta esan digu bigarrenetik egin behar genuela bidea eta alaxari gara. Egi guztia esaten hasita aitzakia ere are potologoa topatu dugu eurekin solasean aritzeko, larumatean kontzertu ezin bereziago eskainiko baitute. Berako musika banda eta herriko 7 artista elkartuko dira, inoizko elkarlan kontzertu handienean. Peti, Joseba Irazoki, Janus Lester, Estitxu, Beñardo, Rudiger, Joseba Belenoar eta berako musika bandak. Ez da makala datorrena guk, etxeontako bilagun gonbidatu ditugu gaur gurera. Bata duela gutxi izan genuen gure elkarrizketa akustikoan kantuan, bestearekin musika ordu asko elkarbanatu ditugu, izan bateria eskolak jasotzen, txaranga giroan, edota holtzan, baina lehenengo zartuko du kafea gurekin. Plazerra da,
Jokin Pinatxo eta Igor Telletxea gaur zuek gurekin izatea. Ongi etorri, bioi, bigarren kafera. Eskerrik asko. Bateria jole bat itzaio esan behar mikrofono horbiltzeko, ez da, Igor? Urbildu beldurrik gabe mikrofono hortara. Zure hautsak ez dauka zure eskumuturraren pegada, beraz, urbildu beldurrik gabe. Bueno, badaude hemen bi galdera, gure bigarren kafeko gonbidatuei beti egiten dizkiegunak. Agian Jokinek erantzun ditu? Ze musikari hori ez dizkiegu egiten. Alegia, elkarrizketa akustikoa egiten dutenei ez dizkiegu galdera bek egiten, Goiuri. Vale. Beraz, jaurti, bi galdera dauzkagu, ez daukate musikarekin zer ikusirik, bakoitzak bat aukeratu behar duzue erantzuteko. Zuek erabaki zeinek erantzungo duen zein. Bi galderak dira. Gustatuko litzaizueken izatea zuen hileta, zuen funerala, eta bigarrena da, orain etorriko balitz, zinema zuzendari bat, eta esango balu. Jo, zuere bizitzako, bakoitzaren bizitzako pelikula bate egingo dut, baino pelikulak ezin du kontatu jaio zinenetik orain artekoa. Pelikulak kontatuko du, zuen bizitzetako etapa zehatz bat bakarrik. Galdera da, ea ze etapa aukeratuko zenuketen. Wow, zein nahi zuzuk, Igor? Biak zaila dira. Biak zaila dira. Venga, zuretzat hileta da naretzat pelikulana. Ba. Asi. Nola sumatzen den ere zuzendaria dela. Bai. Jo, etorriko balitz zuzendari bat. Egin dut bizitzako bi etapa, igual, pelikula batan, ondo gelditzen aldienak edo, behintzat, mamia izaten altzutenak, badakos unibertsitateko garaia, ondo gozatu nulako, eta denetik inulako, garai hortan. Piskatorrek emango luke pelikula bat... Piskat High School Musical. Bueno, nik esan marroen gehiago, kolega donde está mi coche, baina ez, kulturizatu du, High School, ondo. Edo oraingo etapa, nik uste dut oraingo etapa Janusekin hasiera hauek izan dituzten gorabera guztiak pelikula batean nahiko txukun geldituko zirela. Ze azkenen, lehenengo kontzertutako urduritasunak eta gauzoiek pantaiaen islatzea, nik uste dut polita izaten aldela. Hau dena nahiz esaten, Igorrek denbora izateko, pentsatzeko bere hiletan inguruan. Nik denbora gehiago emango jot Goiuri, badakizu zera nintzen pentsatzen, gero Maialen Tellabide dator. Gure musika kolaboratzaile, pianista, jazz pianista, eta bar, eta Maialenek askotan azterketak egiten dizkigu. Tortzen da ona, eta jartzen digu, ez dakit, Macedoniako musikari bat egiten duela jazz fusion eta jartzen gaitu konpasa kontatzen, ez? Bat, bi, iru, bi, bost, zazpi, hau eta beste, eta hor, hau dia amalgamako konpasak eta barra, ni pentsatzen, Igor asko zeroso gogongo zen horrelako azterketetan, bere funeralagatik erantzuten baino, baina Telletxea jauna hau horrela egokitu da, nola visualizatzen duzu zure funerala? Urbildu mikrofonora, me kaguen zazpi zortziko baten, ondo? Ez dakit, alaia izatea eskatzea, igual gehiegi litzake. Gonbidatu asko esaten dute, Minion, sobera tristea ez da. Ez da. Osea, ez dakit. Normalin egun delikatuak izaten dire, ez? Izaten dira. Minion politak ere, aldi berean, ez? Ze, jendea horbiltzen da, familia gurtzera, beti gauza politak kontatzen dire, txarra bazterran. Negatzen, egia. Ez dakit azten den, minion ez da kontatzen, egun horietan. Eta ez dakit, musikala izatea gustatuko litzeak, claro. Nik uste dut... Ala izanen dela. Ala izanen dela. Ala presarik ez dut, Lasei, baina nik... Zaiatzen alduzu, lasai. Igor, nik gauzat eskatuko izut. Egun hortarako, bada espada utzi norbait eskaletaren ardurapean. Igual, Jokin bera, ez? Ze imaginatzen ditut, zazpirun musiko jonailean funeral horretan, eta ez nik eta. Igual norbaitek orden pixka jarri barko du, Julen. Zure urte betetzeko festa bezala, 15 egunekoa. 15 egunekoa, bai. Ahí está. Ez dizut, esan, ez nire urte betetzeak dira, Igor, Jokin. Opariakon hartzen dira. Zer dutan tanun? Akaso larun bat gauean beran izango naiz, beraz, lasai, ospatuko dugu nolabait. Bikain. Zer larun bat gaueko itzordua zitze egitera etorri zarete. Az itzordua, esan dugu, inoizko elkarlan handiena, hortxe daukagu, berako musikarien liburua, beti aipatzen dugu, beratarren bat hurbiltzen denean, honen batean, ez ditxu Pinatxo itzuli barko diot liburu hori, ze utzi zidan, eta bai, irakurri eta behiratu dut, baina itzuli ere egin barko diot, zazpi musikari, banda, eta orain arte inoiz gertatu ezen zerbait, indarra handia duten bi esparru musikal, banda eta musika giroan zabiltzaten eta dabiltzan hainbat musikari, elkarlanean jartzean, nondik nora sortzen da ideia, norbaiti bururatzen zaio, Jokin?
Bai, nik uste dut, ensaio bat eta gero mai inguruan geundela, beran eta berako musikariak askotan komentatu dugu, behin beratik ateratzen garela, denak aipatzen duzuela, ez? Ze gertatzen da beran, ze urre edaten duzue beran, eta kanpotik bai jasotzen duzuela horrelako errekonozimendu bat, eta guk beran, inoiz ez genula ezer berezia egina, ez? Ez kontzertu bat, ez horrelako artxibo bat sortua, ez ezer. Eta pixkat horra ginen ideatzen edo pentsatzen zer egiten algenun, nahi genuen gainera ere bai, nahiko etxean egindako zerbait izatea, ez? Berako banda, berako 7 artistekin, berako, Ritxi Abril eta Irati Arrondoneak aurkeztuko dute emanaldia, teknikariak Michael eta Carlos Solano dira, beratarrak ere bai, konponketak igortanik egin ditugu, orduan, nahiko, etxean egina etxekoentzat, ez? Beratarrentzat, sentitzen genolako bazagola horrelako falta bat, ez Igor? Bai, eta, ez da erresa izan, holako movida bat antolatzea. Pentsatzen du. Zaila minon gehiago, ausardia behar da holako zerbait egiteko, ez? Pausoa eman barra da. Ze ideia beti horregon daiteke, ez? Airean. Minon gero aurrera eramateko, baliabideak behar dira. Denbora beharra da. Artisteak ados egon barra dire, ze, gauza bada mai hartan komentatu genuna, bino gero hori trasladatu barra da. Bertzei eta bertzei iruditzen zaien, ez? Egia da, baiezkoa da jasoko genula. Denak baietz errantzuten, hasieratik, etzen nolako dudarik izan. Eta gustora gaude, hasi ginen lanean irailan, moldaketak egiten, ensaioak urtarrian hasi genitun, eta artistekin, orduztik hasi ginen ensaiatzen, eta egia nahiko gustora gaude, nahiko konten gaude, emaitzakin. Emaitzak guain dikan ez dago. Baina emaitzatik gertu zaudete dagoeneko, lau egunetara, ez da? Bai. Eta gainera, sorte puntori izan dugula ere bai, ez? Gu mai inguruan geundela pixkat kontzertua imaginatzen eta ideatzen, igual bagara pixkat emozionatuak, baina, klaro, konbentzitu behar dituzu baterik artistak, berako bandako kide denak, azkenen berako bandan badago generazio borrolako abaniko zabal bat, gero ere bai, Igorrek esaten zuna ez, baliabideak behar dira, eta EITB gongo da kontzertua grabatzen, baita ere Peio Martigorena Fundazioak asko lagunduko du proiektuan, berako udala, beraz, entitate guzti hauek konbentzitza ere bai, horrelako kontzertu handi bat aurrera eramateko etzen errez, eta ikusi dugu denen babes auki dugula, eta egia esan oso eskertua bat horrekin. Igor, konponketak egiten jardun duzu azken denboran, ez dugu esango zen bat, baina horre lan bat zegoen, zuek aipatu duzu bai musikariak ados jartzea, baliabideak lortzea, baina gero jarri banda bat jotzen artista ben guztien kantuen atzetik, eta horre lantxo bat hartu duzu, Bai, lan desente, egiarran. Uste benunak, bineon, ez dakit gehiago, bineon. Egiarran, niretzako, lehen da biziko aldia zen. Olako zerbait egiten nula. Moldaketak egin izanen itxun, bandantzat, bineon, igual gauza xumeagoak, ziren, ez? Eta, bai, hausartu ginen, bineon, hasten zarenin paperan idazten, konturatzen zara zen olako marroia den. Eta, bineon, denbora eta ilusioekin lortu dugula erraten dugu. Emaitza nahiko duina era, uste dut. Nahiko duina baino gehiago, nik uste. Ez que, karo, konpartzen baldin baduzu, bertze referentzi batzukin, ez? Karo, ez da erresa punto horretara aietzia, ez? Bino, egia mantendu ditugula kanten espiritua, ez? Ego ni gutxienez saietu nahi zortan. Egia da, ni garrantzia eman diet kantuei, ez moldaketei. Moldaketak importantea dira, bino kantua mantendu nahi nun, bere forman, ez? Eta izaeran. Eta, adibidez, Felixen Rudigerren kantak, Felixek gitarra joko du, akustika joko du, orduan bere, sorrerako puntu hori mantentzen da, ez? Ahotsa eta gitarra hor daude, eta gero banda, gainetik. Piskat txukuntzen edo txukundu nahian. Nere zalantza da, banda musikalaz aratago, oiko rock taldea egongo da musikariekin, edo guztia bandaren esku dago? Ez, bandaren esku dena. Hori da, bajo elektriko bat dago edo tubak daude? Bajo elektriko egonen da, bino bandan integratua. Ez da
bateria eta bajoa ez dira gainetik egonen. Osea, sonoridade aldetik nahiko integratua dago. Joseba Belenoarrek gitarra joko du, elektrika joko du, bino baita ere nahiko barruan, nahiko integratua egonen da. Hori zen ideia, ez egitea rock talde bat, haizezko sekzio handi batekin. Ados, bai. Bertze bide bat izan zen, binion uste dut modu hontan ere bai bandako dula bere rekonozimendua, ez? Azkenen, holako gauzatan zazpi artista eta beti abesten gauden hoiek nahi gabe eramatitugu begi guziak, ez? Eta bai guretzat garrantzitsua zela ere bai, islatzea petxi bezalako artista batek izan duen bidea eta duen garrantzia beran edo berako estenan, baina baita ere berako bandak duen pixua, ez? Kontzertu honek, balioko du, herriak ere bai ikusteko zertarako gai den banda, ez bakarrik baina autoritan jatzen dugunean, baizik eta ikusteko ere bai ze maila eskaintzen aldun bandak, eta ere bai animatzeko herriko jendea bandan parte izatera, ez? Orduan, gertatzen altzen, bi gitarra, baju bat, eta rock talde bat sortu, gehi, bandak pixua pixka galtzen du, eta bigarren plano baten gelditzen beldur hori, nik uste dut euki genula eta deskartatu genula, segidan banda ere bai protagonista delako. Hemen kantuan izango zareten eta parte hartuko duzuen musikari eta jendearen artean asko, bandarekin ere lotutakoak zarete, eta momentu batzutan uste dut egokitu behar izango dela, nik egingo dut hau edo egingo dut beste hau. Uste dut, zuei bioi zuzenan ere egokitu zeizuela hori, nolabait, zuen rola topatzea hor barruan, den ezin zitekela egin. Eta estitxuri. Eta estitxuri, hori da. Kasu hontan, hiruon kasuak dira desberdinak. Bai, zero. Hori da. Zein joko du bateria bandan egun horretan? Bandako bateri jo. Bandako bateri jo. Ibai Ros da, ezta? Hemendik besarkadat Ibairi. Zer egingo dio Borteietxeak egun horretan? Ni Zaragozan egonen naiz. Ia izi alproja. Bai, kontzertua dut Zaragozan, eta ezin egunean egon. Hori bazen, nire galderetako, galdera bakarra neukan egiteko, ea nola den posible, epatu ditugun berako musikari hauek guztiak, larun batean dena batera libre egotea. Ez zitzaidan buruan sartzen. Bueno, ez da horren zaila izan. Denborakin abisatu genitun, eta data gorde zuten. Esan nahi 1000 saltxatan zabiltzaten jendea zaretelako. Bueno, data gorde zen. Azkenan koinciditu dion bakarra, zuzendaria izan da. Nik enun jo behar, egun hortan. Osa, inorekin, erabakin nun, ez jotzia. Bino gero atera zitzaidan bira bat? Eta ezin, enun bira utziko egun batengatik, bi urteko... Kontatu ezak egu Zaragozako kontzertuan horekin den ere, ez? Eguz. Bai. Ez, badiru dior, Zaragozan egongo naiz, zera... Iesi noa beratik, ez Zaragozara. El pilar garbitzera doa Igor Teietxea Zaragozara. Bueno, erentxunekin izango Zaragozan, bira handi baten murgilduta zabiltzate, eta hori ere gauza ederra da. Beraz, zuzendaritza lan horretarako Aitor Mitxelenari egitu zezkio ardurak. Aitor Mitxelena da berako musikaskolako klarineteko irakaslea, eta errenteriko bandako zuzendaria ere. Eta bera jotzera etorri barra zen. Zer normalien etortzen da, errefortzu bezala. Eta, karo, hartu nun, eta erranion, hau hartatu zait, zuzenduko zenuke, eta bai, zerrantzian. Orduan, jazta, moldatu genuen asuntua. Bila nahiko egun gogorrak izan duziren. Nire beste zalantza da. Hemen, igual entzunentzako ez da egin garrantzitsua, baina Pinatxotarrek instrumentu hartuko dute eta kantatuko dute, edo soilik kantatu egingo dute? Alegia, zuk eta Estitxuk zer egingo duzu bizitzarekin? Estitxuk bandan joko du, eta gero abesteraterako da, eta Pinatxo gazteenak ez du egun hortan bandan joko, eta bakarrik abestu egingo du. Bueno, gau giroan izango den kontzertua, uste dute berak baduela ere, nolabait bere musikan hortasunean rockerako joera bat. Beste esparru musikal asko aztua, baina igual rocka izan daitekeola, ez? Erdigune, eta ordutegia ere, pixkat rock kontzertu baten ordutegia gaur egun den arratsaldeko 8etan egiten da, baina zuek gaueruntz jo duzue. Bai, izan genuen zalantza hori, ez? Imaginatzen dugu, kontzertuan publikoa ere bai nahiko anitza izango dela, eta ber zordutan jarriko genuen, 8etan, 10etan, baina uste dut 10etan jartzeak bazula, xarma hori, ez? Batetik iluntasuna,
helburua delako, edo behintzat plangintza delako ez bakarrik eszenatokia iluminatzea, baizik eta berako plazan izango da, udaletxea, eliza, plaza guztia ongo da iluminatua, eta nik uste dut horrek izan zuela pixut desente ordutegi aukeratzeko garaian. Eta gero ere bai, nik uste dut, musikari guztiok nahiago dugula jo 10etan, 8etan baino ez. Igual, beti jo dugulako ordu hoietan, eta bai iluntasunak eta baita egun bukaera horrek badulako beste kutsu bat. Kontzertua sarrerarekin da, baina kontzertua plazan bertan izango da, nola dau? Bai, sarrerarekin da, eta plazak izango du sarrera bakarra, eta itxia egongo da. Orduan zen, eszenatokia nahiko handia da, altura ezberdinetan, bandantzako da, orduan beste sarrerak pixkat, estali egiten ditu eszenatokiak, eta horregatik sarrera bakarra egongo da, San Esteban plazatik, eta holaxe. Kontzertu berezia beraz, ordutegia ere aproposa, beste kontzertuak ditugun ontzako ze iristeko denbora ematen digu ordutegi horretan, hori zen duela egun batzuk nire zalantza nagusie, baino kuadratzen du denak. Igor, artista asko, kantu asko aukeratzeko abaniko handi horretan, eta gutxi batzutaran mugatu behar, artista bakoitzaren 2 kantu moldatu dituzue. Artistek erabaki dituzte kantuak, elkarlanean erabaki dituzue, bandarentzako moldaketa horretan aproposagoak izan zitezkeenak ere baliatu dituzue, nolako izan daukeraketa prozesu hori? Aldera, ona. Okeraz banago, nik adibidez petiri eskatu nizkion 5 edo 6 kantu aukeratzea, eta gero nik proposatuko nizkiola horietatikan 2. Petin kasuan, eltzen nola izan, gero, zerrantzian, zuk aukeratu eta jazta. Orduan, bino, karo, ikusi bar genuen... Zuk aukeratu eta jazta, ez horretantzitu. Ikusi barra genuen ere nola egokitzen altziren kanta horiek, bandara. Ze, karo, kanta, segun ze estiloko kanta dien, erresakoa edo zailagoa da. Denak egin daitezke, bineon, batzuk aproposagoak izan daitezke ez. Joseba Irazokin kasuan, berak aukeratu zituen, berak bidalizizkian biak. Rudi Gerrenak nahiz oroitzen, zure kasuan Beñardonak nola egin ditun? Beñardona, gauza da Igorrekin ditu arreglo erdiak, eta nik bertzerdiak. Artista bakoitzan 2, baina justo Beñardonak Igorrekin du bat, eta nik beste bat. Janusen arregloak zuk egin dituzu, Igorrek? Nik egin ditut. Nik egin ditut nireak, estitxunak, Joseba Belenuarrenak, eta Beñardon bat. Eta nire kasuan, nik ez dut bat ere aukeratu. Osea, denak esan indizkiatez zein egin. Eta ongi, badiren nik aukeratuko nituzken berdinak. Baino bai Beñardonak, edo Beñardok aukeratu zitun, edo zuk aukeratu juzu, eta nire erantzenean. Ja, pues, bali. Ezakitena izan. Ze ondo geratu zeion jokin, Badira nik aukeratuko nituzken berdinak. Bestek aukeratutakoak nik aukeratuko nituen berdinak. Ondo geratu zaizu, polita geratu zaizu. Eske justu ala izan zen, ze, estitxun kasuan, karo, bera bestien inguruan eta asko hitz egin dugu, eta nik garbi ikusten nuen alargun zoroaren hain barra genula, eta berak ere bai, eta pixkat, hainbeste denborak konpartitu duzun jende horrekin ere bai, imaginatzen dituzulako antzeko abestiok ere bai, banda modura, ez? Orduan nik alde hortatik suertea izan dut, zeia, ni ari nintzen pixkat abestiok imaginatzen, artistek aipatu horretik, orduan, suertea. Igor, larun batean da kontzertua, gabeko 10:00 okerrezpana guazta. 10:00 marketu, gabeko 10:00 izango da berako plazan kontzertua. Orainik sarrera batzuk salgai daude ez asko. Azken mezu hori helarazi behar diezue biok. Entzuten ari diren eta zalantzan egon daitezke, nik uste lehenengo aitzakia dela, errepika ezina izango dela hori azteko. Segurazki bai. Hau errepikatzeko ezakit. Denbora gutian, seguro ez dela errepikatuko, hori seguro. Orduan nik enuke aukera galduko, nik galduko dut. Pertze guztiak ez galtzia, ez? Lasai egongo zara? Zara gozan? Egiarran, larun batean, beran egonen naiz, eguerdira arte, uste dut, eta plazan egonen naiz. Zakit zer dutan abitu barra naizen, baina, azken momentu artean egonen naiz. Eta gero, gero kuk. Gero guk nik mobila, ez? Jokin zer moduz hau, zer moduz este. Streaming bidez. Jendea, animatzea, eskatuko dugu, guaindikan sarrera batzuk badire, ez dakizten bat. Gainera zabaltzen ari da, zabaltzen ari da herrian barna sarrerako agortu direla, egia da, online jarritakoak agortu direla, eta ari direla,
nahiko azkar saltzen, baina oraindik azken sarrera batzuk Errekalde Ostatuan eta Gara Prentsan gelditzen dira. Egunean bertan ere, ez baldin badira denak agortu aurretik, abisatuko dugula, egongo dira, azken horiek saltzeko, baina plaza denez aforo mugatua izango da, eta animatu jendeari, etortzeraz. Eta telefonoz ere? Egia da, telefonoz ere bai, edo telefonoz edo behintzat kultura@bera.eusera idatzita, hor, kanpoko entzat, zuentzako adibidez, gordetzen dira. Nik kontaktu zuzena izan dut. Eske, Entxufeak, Urentzulen artean egongo dira gutxi, beran lagunen bat ez daukatenak. Beratarrak ere nahiko unibertsalak zarete. Eskat, fairiaren moduan, ez? Esaten zen leno, kostatzen zena baino gehiago errenditzen zuela fairiak. Berak ere, bai. Biztanlegoa eta ematen duzuen oi hartzuna hor balantzan jarrita desajusto bat dago, Ezin gara ez ere egin gabe pasaba egizu pixkat sumatu barra da hor gaudela. Bueno, entzuleok badakizue, gaueko 10:00 datorren larun batean ekainaren 7 herriko etxeko plazan, antxe izango da, kontzertu ezin bereziagoa aipatu bezala, berako artista 7, Peti, Joseba Irazoki, Janos Lester, Estitxu, Beñardo Rudiger eta Joseba Belenoar, eta berako musika bandaren arteko kontzertua Igorte Etxea, Jokin Pinatxo, urduritasunak bizi aldu zuen ondoen, eta azken galdera bat ikusi du ETB horre kolaboratzaile dagoela, ez dakit kontzertua grabatu eta gerora ikusteko aukera izango den, edo zein den plana. Bai, ETB etorriko da kontzertua grabatzera, gero ez dakit ea kontzertuaren, totala emitituko duen, kontzertua ordu territik gora jungo delako, Baina, artxiboa bertan geldituko da, badakit, ez dakit urren urteko eguberrian bueltan edo emitituko dute, ez da zuzenean emitituko. Orduan, bai, beraik ongo dira hor gurekin, momentu hori ere bai, pixkat historian gara dadin, ez? Bikote, mila esker gaur gurera etortzeagatik, eta agurtu horretik gauzat esan beharra daukat. Momentu honetan, Euskal Herrian ari da jende asko pentsatzen Igorte Etxea kabroi bat da, lehenengoz ari gara, tipu hau euskera eder askoan hizketan. Uste dut, aina hundia espazina, entrevista bukatu eta Julen da biok belarrondokoka. Hemendik aterako zintugula. Galtzeko dauzkagu. Ederra da, hemendik aurrera Igorrekin aurrenekoa honek emangoik eta bigarren aparretak bezalako esamolde euskaldun ederrak esan ditzakegu. Bukatzerako berak erantzun. Hori beste kontua da. Bikote, mila esker, plazerat izan da. Eskerrik asko. Aio. Be nice, alargun zoroa, egunez gauekin nagaua, irrintzi bertzez jantzi, hileak aske utzi, non dira beste zoroiek, udan nahi zutenak hasi. Eta tira, Estitxu Pinatxoren alargun zoroaren entzuten ari ginela, urrengo minutak egiteko kantu ere otu zaigu, ze gaurko egunez iritsi zen hain zuzen ere, Estatu Batuetako zerrenden lehenengo postura, Aretha Franklinen Respect kantua eta badakigu Estitxu Pinatxok asko maite duela artista eta kantua. Segituan gara entzuleok, Maialen Tellabide aurkezten hemen zuenean.
Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Goizeko 11:22 minutu, eta dagoeneko gurean pres Maialen Tellabide. Maialen, egunon? Egunon. Bagoaz beste giro musikal batzuetara. Gaur bi emakumeen inguruan hitzengo dizuet, Boulanger gaizpen inguruan, eta emakume hauek amankomunean dituzten gizon ilustren zerrendarekin hasteko asmoa nuen, baina emakumei buruz hitz egiteko gizonak aipatzearen tradizio rantzion eroriko nintzela, kontatu nintzen. Eta inigoz nahi zentzuten. Oh, no! Uste ez dutela ezer entzun. Zure buruko ahotsak Vale, ihildu dira. Bai, ez, baina eske utzi diot guztia entzuten, horretik. Bai? Jazta, bultatu da. Zein depakizu zer izan dan? Heteropatriarkatua. Bira, claro. Bai, aipatu duzu. Aipatu egin dut eta. Bai. Heteropatriarkatua beti dago hor. Zigortu egin zaitu heteropatriarkatua. Mikrofonoa. Ez, badakizu ze gertatu den, uste dute. Horre xiritea onden Igor Telletxea, mikrofonotik urruti eta beldurrez ari zela, eta ganantzia pilo bat eman dio dela, eta zu jarri zara mikrofonoa pega-pegaina ondo hitz egiten, boza ondo aterata, eta flipatzen ari zitzaidan, eta horren jetxi dut ganantzia, eta bapatean zuretzat dena jetxi da asko, uste hori izan dela. Vale. Bueno, baina, errua nerea, eta meritoa zurea mikro ondoan ondo hitz egiteagatik, ze hori irratian gauza edarra da. Urte batzuk badira, saiotxo batzuk, emaja? 3. Orduan bengo ez ikasi dut. Esan dakoa, gaur Boulanger gaizpen inguruan hitz egingo dizuet, behaien talentuaz, gaitasunaz eta garrantziaz. Bi historio gazi gozo izango dira, bata laburra eta bestea oso luzea, eta bata talentuz betea, eta bestea jakinduriaz. Asteko beti datu biografikoekin hasta gustatzen zait, ze horrela garaian eta tokian kokatu daitezke. Parisera joan behar dugu, Pariseko kontserbatorio inguru hortara, izan ere bi aizpa hauek kontserbatoriari oso estuta edo oso lotuta zegoen familia batean jaio ziren. Lehendabizi Nadia Boulanger jaio zen, jaiotze izenez Juliette Nadia Boulanger, 1887ko irailaren 16an jaio zen, eta 1969ko urriaren 22an hil zen, alegia 82 urterekin hil zen. Pianista, organista, konpositorea eta orkestra zuzendaria, baina batez ere irakaslea. Eta bigarren, Lili Boulanger, aizpa gaztetxoa, Marie Juliette Olga Boulanger, ez dakit nondik atera duten Liliren izena, baina Lili Boulanger, 1883ko abuztuaren 21 jaio, eta 1918ko martxoaren 15an hil. Alegia 24 urterekin. Konpositorea, pianista, arpista, organista, txelista eta biolinista. Hasteko Nadiarekin hasiko gea, aizpa zaharrenarekin. Izan ere, 9 urterekin sartu zen kontserbatorioan, oso goiz, kontuan eki gaur egun normalean 11-12rekin sartzen direla, gehiengoak kontserbatorio profesionalean, baina Nadia 9rekin oso gaztetatik erakutsi zuen gaitasun eta bilezia. Eta harmonia, zuzendaritza, konposizioa, pianoa eta organo ikasketak jorratu zituen bertan. 9 urtetatik zuzendaritza, orkestra zuzendaritza ikasten hasi zen, eta asko destakatzezun prodigio bat, edo benetan ikasle bikain bat izateagatik, o musikari bikain bat izateagatik. Eta 1908an, Prix de Rome komposizio lehiaketan parte hartu zuen lehen aldiz. Bale, esplikatuko dizu zer den Prix de Rome. Romako lehiaketa, edo Romako saria, hobeto esan da. Hau zen, Pariseko kontserbatorioan, konposizioko ikasleei proposatzen zitzaien txapelketa bat, prestigio handikoa, izan ere, irabazleak
kontratu bat irabazten zuen Roman operak idazteko. Beraz, zan horrelako lan segurtasun... Bere garaiko Benidorm Fest. Bai, horrelako zerbait, bai, baina mundu ultrapijoan eta mundu, alta soziedad. Bai, mundu elitean. horretan, elitean, bai. Eta orduan, benetan esanguratsua zan, lehiaketa bat zan, eta Europa guztia zegoen begira lehiaketa horri, batez ere urrengo denboraldiko opera berriak aterako zialako bertatik, ez? Edo urrengo urteetarako konpositore berriak. Eta nork irabazizun adibidez txapelketa hau? Boulanger gaizpen, aitak. Ernest Boulanger ere kompositorea zan, bere euren ama abeslaria, eta hauen aitona monak ere txelistak eta pianistak eta abeslaria, familia musikala, beratik etarritako modu. Hori ba. Baina Parisen. Eta orduan hori, Nadia lehenengo aldiz aurkeztu zen, 1908an lehiaketa ontara, eta lau urtez jarraian parte hartu zuen finalera iritsiz guztietan, baina zut baina ere irabazi. Horrek ez du esan nahi, etzenik kompositore bikaina. Vale? Betikoa, finalera iritsi bertzea. Joaten ziren ez dakit Frantziako ez dakit zetokitara, isolatzen zituzten, eta papera arkatza, pianori gabe, instrumenturi gabe, hainbat pieza konposatu behar zituzten, eta gero tribunal batek, kompositori ilustrez osatutako tribunal batek, hoien artean Pariseko kontserbatorioko zuzendaria, garai hauetan zela Gabriel Fauré, eurek aukeratzen zuten nor zen irabazlea. Eta ez zuten 4 urtez jarraian Nadia aukeratu, nahiz eta finalera iritsi zen 4 aldiz jarraian. En fin. Hortik, 3 pièces pour Le violoncelle et piano. Eskerrik asko. Horrelako piezak entzun altzian, horrelako piezak idatzi zituen. Oso gaztetatik erakutsi zuen pedagogiarako bokazioare bai, bokazioa do talentua eta gaitasuna. Eta ja 1904an klase pribatuak ematen zituen bere apartamentuan. Baita ere, guztiaz gain, organista destakatuare bazen eta kontzertu gari ematen zituen Frantzia osoan zehar. Guazen naiz patxikira, Lili Boulanger. Aizu, abizena ze ona, Bai, panadero. Joan, egia da, barkatu, pixkate, igual, gauzat, tontoetara joate daño. Izenak ere, Juliette Nadia Boulanger eta Marie Juliette Olga Boulanger, hortik talentoak atera behar du? Ja, bai, nik askotan pentsatzen dut baita ere, ezkazunean guraso artistak da horrela, izenak guai odiala. Usted, hori ere askotan gertatzen da. Nik mintzat, hainbeste ume txikirekin ibiltzen naizela, hainbeste ikasle urtero ezberdinak, geroz eta zenbat eta izena raroagoa euki umeak, orduan da aita bohemiagoak edo artistagoak ditu. Normalean. Eta orduan, baliteke Nadia eta Lili, Frantzian antzeko zerbait gertatzen zela bain dela 130 urte, 140 ja. Eta hori, Nadia eta Lili, Boulanger, eta hori, ez dakian arentzat, okina. Hori da. Boulangeri. Hori da, Boulangeri okindegi, zegoen, biziletaren mundu eguna denez, garai batean talde bat. Boulanger? Boulanger, zena zuena. Joño. Pentsatzen dut, babesle izango zelako... Pentsatzen dut. Okindegi bat. Ostras, bazde guaia, ez? Ja. Joder, amaiketakoak beti prest. Bai. Edo, agian ez, txirrendulariak pixka bereziak dira janariarekin, Bai, ze gutxi pixatu behar dute eta gotzaia danak. Hori da. Eta oso zorrotza. Baina, hogei puxka bat. Bai, errere asko jana egiten dute, baina beti gauzak arbiak. Bale. Bueno, bai. Itzula gaitezen musikara. Barkatu, Lasai. Alerta Aizpa txikia, Lili. Oso umetatik talentu ezoikoa erakutsi zuen musikarako 2 urtetatik, ja melodiak buruz abesten zituen, eta bere aizparen klasetan ikasi zuen, entzunez, kontuan euki esan da bezala bere gurasoak kontserbatoriari oso lotuta zeuden, orduan aizpa klasera joten baldin mazan, aizpa zarrana, txikian ere, bai, hortxe zeon, eta zaintzen zuten, elkar, eta orduan umea Lili entzunez ikasi zuen asko. Eta 1909an sartu zen Pariseko kontserbatorioan harmonia eta konposizioko ikasketak egiteko. Hasieran aipatu dizkizudan instrumentu guztiez gain, pianoa, organoa, biolontxeloa, arpa eta biolina.
Osea, ez dago bat ere gaizki, nahiko lan izaten dugu pertsona normalek instrumentu bat menderatzearekin, emakume honek, prodigio, prodigio izugarria oso umetatik, eta nahi zituen instrumentu danak jo zituen, eta ez zituen gehiago jo, ez zulako nahi. Osea, olako ximple. Zegolako denboraik. Bai, hori da. Bere talentua hain nabarmena zenez, 1912an, Prix de Romera aurkeztu zen bera ere, lehenengo aldiz, 18 urterekin, eta finalera iritsi zen. Baina, osasun arazoak direla eta erretratu egin berri izan zen finalean. Ara. Asko poztuko zen norbait. Esaten zuten, hain emakume gaztea etzela gai presioa aguantatzeko. Eta orduan... Gizona balitzen lukete esango. Eta horregatik erretiratu zela. Baina, jakin behar dezute, Lilik esteetako tuberkulosia pairatzen zuela oso umetatik. Gaur egun kronen gaixotasunaren moduko bat, ez dugu esango zatzmeatz hori denik, ez dakigu, baina, tuberkulosi bat pairatzen zuen, eta orduan osasun oso delikatua zuen. Eta horregatik sartu zen baita ere askoz ere beranduago kontserbatorioan, sartu zelako 13 urterekin, gurasoek ez zutelako nahi bertako estresak edo presioak bere osasunarengan kalte egitea. Orduan, baina hala ere talentu mundiala zen eta hori ezin da etxe batean gorde inola ere. Baina horrek etzun geratu eta urren urtean 1913an berriro ere saiatu zen 19 urterekin eta irabazi egin zuen. Izan zen lehen emakumea Prix de Rome lehiaketa irabazten. Txalo. Hori, lehenengoa. Eta ze piezarekin irabazi zuen? Faustet lehen piezarekin irabazi zuen. Orain arte entzun dezuen gehiengoa, Nadiari buruz hitz egiten nengoenan ezik, gainontzeko dana Lilirena da, eta sakontasun eta emozio handiko pieza laburrak idazten zituen batez ere, eta eragin impresionista handikoak ez dezagun ahaztu, ze garaitan gauden. 20. mendearen lehenengo hamarkada, Debussy konpositorea zegoen modan, Ravel, Fauré, hau guztia impresionismo frantsesa zen bogan zegoena, eta Lilik ere, eragin handia zeukan konpositore hauen gandik, eta horrek ez du esan nahi, hortara bakarrik mugatzen zanik izan ere, segun ze pieza entzuten dituzun, nabaritzen da berarekin estilo aldaketa bat datorrela eta musika aurrera doala, ez da mugatzen bere herrialdeko estiloetara, bizik eta pixkat Alemanian gertatzen zen ekspresionismoa ere nolabait barneratzen du bere estiloan. Ehundura orkestral eta vokal oso bereziak ditu, atmosferen sorrera sustatzen dutenak, eta hau begira, harmonia tonala eta modalaren erabilera oso ona egiten du bere pezetan zehar, eta nola zizudan esplikatu behar zer dan, esaten duten honekin. Baita ere, esan behar da, gai espiritual eta religiosoak jorratzen dituela bere lanetan, bere gaixotasunak baldintzatutako depresio eta tristura sakonean murgilduta zegoelako. Benetan pieza tristeak ditu bukaera aldera, eta 20. mendeko sortzaile, berritzaile eta promesa handi hauetako bat, 1918an hiltzen 24 urterekin. Esan dizudan bezala historia labur bat, 24 urteko emakume batena, promesa handia zena, eta gainera idazle askok erreferentzia bezala eduki dutena, eta orain historia luzea dator, Nadiarena. Nadiak 82 urtez jarduntzun musika nola baita egiten, eta bere ahizpa txikiaren heriotzaren ondorioz, bokazio berri bat sortu zen beregan. Esan dizuet hasiera nola irakaskuntzan hasi zen jada 1904an, baina zen zerbait, xoxak eramaten zituena etxera ez, eta listo, baina aitaren heriotzaren ondoren, eta baita ere amaren heriotzaren ondoren, bera geratu zen sustanto bakar bezala. Eta beraz, bereziki jorratu behar izan zuen. Hala ere,
bere aizpa miresteagatik edo horrek sortutako minagatik edo, naiz eta Nadia konpositorea izan 1921 ja konposatzeari utzi egin zion eta buru-belarri jorratu zen pedagogia musikalean. Hala ere, bere aizparen obrak sustatzeari ekin zion eta kontzertu ezberdinetan programatzeari. Fundazio bat ere sortu zuen eta bere aizparen memoria bizirik mantentzen saiatu zela esango dezakegu. 1924an lehen zuzendari lanak egin zituen obra berriak estrenatuz, hainbat gizonenak, eta barrokoa berreskeratu zuen baita ere. Eta 30ko hamarkadan lehen emakume zuzendaria izan zen London Philharmonic Orkestran, Boston Symphony Orkestran, Philadelphian eta Nueva Yorkeko orkestra sinfonikoetan. Ez da lan makala hori. Ez da bat ere makala. Ez da lan makala. Behin hitz egin nizuen oso aspaldi, emakume zuzendarien inguruan. Mende bat pasada, lorpen hortatik? Bakarrik. Mende bat pasada, bakarrik. Bakarrik. Eta, azkar asmatuko genuke edo azkar kontatuko nituzke, London, Boston eta Philadelphia edo Nueva York bezalako orkestak zuzendu dituzten emakumeak. Bai, nahiko bizkor. Itzegin, orain bertan ez dauzkat izenak buruan, baina itzegin nizuen ontaz aspaldi, eta albiste bezala, uste dut urrengo urte berri egunerako kontzerturako, lehen emakumea ideala planteatzen. Zorionak... 2025! 2026 izango da. Hori da, bai. Zorionak Bienako Orkesta Filarmonikoari, ezakit, en fin, sin más. Orain, tardatu dezute, gainontzekoek, baino 150 urte gehiago ez da zer pasatzen. Bakoitza, bera abiadurandoa, garrantzitsuna da, helmugara iritsi gerala. Orain, mantendu inberda. Eta batez ere, konfirmatu inberda. Hori zera, susmoa. Egungo dia, presio batzuk, labankada batzuk eta trampazo batzuk, heteropatriarkatuak oraindik esango duelako ez gaude prestontarako eta hor barnetalka borroka hoiek. Eta egon behartzara prest, zuk emakume bezala baita ere, ze begiratuko zaituzte, nanomilimetrikoki ez da existitzen kontzeptu hori barkatu. Nanometrikoki. Nanometrikoki egiten duzun oro esateko ikusten. Bai, edo bestela nola jantzita juntzean komentatuko dute. Dala, oraindik asko zokerragoa. Bai, tal cual, horrela izango da, A ber, ez gara gaiztan, ez gara desbiatuko, baina, bai. Baina lortu zuen, nik aipatu dut. 1924an, lehen emakume zuzendarizate. Ez, hasi zen, pieza batzuk estrenatzen, baina 36 arte, 1926 arte etzun orkestra zuzendu, Bostonekoa, Londresekoa. Eta, garai hontako bere maixu lana, zehola esango dugu, irakaslea baino gehiago maixu lana zen, oso esanguratsua zen garaiko akademia musikarien artean. Ze bere Pariseko apartamentuan batzen zituen, hainbat ikasle, 10 astero, egunero, eta bere eskutatik, 1000 ikasle baino gehiago pasatu dira. Horrek ez du esan nahi kontserbatoriotan ere etzunik erakatsi, ze bi mundu gerra bizi izan zituen emakume honek, eta beraz, atzerrira joan berri izan zen, eta bar. Atzerrira ez, erbesteratuta, egon zela hori, ez dela berdina, atzerrira joan edo erbesteratuta gotea. Bai estatu batuetan, eta baita Inglaterran ere bai erakutsitzun kontserbatoriotan. Eta, emakume zorrotza izan zen, bere irakasketa lanetan, teknikaren eta jakituria musikalaren irakaskuntzan, talentua, disiplina eta karakterra eskatzen zituen, ez diala... Hiru gauza oso garrantzitsu, badia oso garrantzitsuak eta esatetzun, bi ikasle botan itun, ze naiz eta biak talentosoak izan, ez zeukatzen karakterrik da esatezu, ostras, bota intzitun. Eta ez zion muzin egiten inolako vanguardia estilo edota jatorriri. Adibidez, berari naiz eta Schönbergen dodekafonismo mugimendua badakizuela zer den, ze esplikatu nizuen. Naiz eta ez zitzaion gehiagi gustatzen, lana hartuzun ikasteko eta ulertzeko eta bere ikaslei transmititzeko. Adibidez, edozein jatorri, edozein vanguardia, berak eskerronakin erakuste zituen. Eta pedagogia musikalaren oinarri garrantzitsuak ezarri zituen 70 urtez maixulanetan ibili ondoren. Ez da gutxi, 70 urte. Nere iritziz, Nadia Boulanger 20. mendeko irakasle garrantzitsuena da. Zergatik,
20. Mendeko sortzaile ezagunenetako asko bere ikasle izan zirelako, eta orain hemen gizonen zerrenda. Aaron Copland, Astor Piazzolla, Daniel Barenboim, Leonard Bernstein, Quincy Jones, edo eta Philip Glass, Pentsa, eta beste asko. ze eklektikoa ere bere ikasleen abaniko hau, ez? Horretik da garrantzitsua emakume hau. Wow. Horretik da garrantzitsua emakume hau. Neri, berdin dit, eske igual irakaslea baino, eske igual musikari garrantzitsuena ere da. Eta gomendatzen dizuet YouTubeen topatzea zenbait bideo, berari entrevistak eginez, eta edo berak nola ematen zituen klaseak, ze galdu den estilo bat da pertsona bat hitz egiten, ez dakit den, eske orain geratuko naiz de paleta total, baina bueno, ez dakit den maieutika Sokratesen estiloa, edo hermeneutika, bueno, ez dakit. Maieutika Sokratesen... Oida, triplea bota edena, bueno, modu oso maieutikoan erakustezun, bere hitz egiten hastezan, hainbat piano zeuden etxean, eta zitun 3 kategoria, 3 ikasle mota. Mediokreak, interesa zutenak, baina zutenak profesionalak izan nahi, eta profesionalak zirenak. Eta guztiak elkarrekin zeuden klasean. Ez zitun bereizten. Ze eitezun profesionalak izan nahi zutenei, galdera zailagoak egin. Besteri gabe, zorrotzagoa eta exigenteagoa izan hoiekin. Baina adibidez, mediokrei, lehenengo urtearen bukaeran, diplomatxo bat edo ematen zien, eta ala, zorionak, bete dezu zure ikasketa urtea, eta jendea jutezan pozik, ze Nadia Boulangerrek sari bat eman dit. Baina berez, ez zutaz libratu nahi, hasi hori sari bat eta jun hemendik. Eta hori, Pariseko kale batean, batzen ziren 20. Mendeko musikari garrantzitsuenak, Nadia Boulangerren hitzak entzuteko. Zakit, oso historio kuriosoa da, nik uste emakume hauek oso gutxik ezagutzen dituztela, batez ere Lili Boulanger, gomendatzen dizuet bere musika entzutea, ze nik uste gauza askoren hasiera entzun daitekela bere musikan, eta bueno, triste baldin bazaudete eta frantsesan ulertzen baldin baduzue entzun, baita ere. Ze tristeago geratuko zeate, edo kontrakoa, edo nola esaten da, en plan, tokar fondo, ez? Eta hortik ja, halko dezute Ave Phoenix baten modura egan egin eta berpiztu. Baina bai, bi historio bata oso luzea, beste oso motza, bi aizpa, eta biak oso garrantzitsuak. Entzuleok, eguerdik 12:00 4 minutu ditugun honetan, Maialen Tellabiderekin egin ditugu azken minutu hauek, hain zuzen ere, bi emakume handien inguruan hizketan, eta esan da bezala, ibilbide oso bestelakoak eraman zituztenak, Nadia Boulanger eta Lili Boulangerrenak. Aldet gauza bat komentau, geratzen dian 2 minututan. Hemen naiz eta Nadia Boulanger edo eta Lili Boulanger feminismo aldetik oso iraultzaileak izan, bi emakume hauek oso matxistak ziren. Oso matxistak. Da zerbait, pixkat kontraesan handia sorrarazi ditena hau lantzerakoan, ze Nadia Boulanger ez duen pentsatzen emakumeak mundu artistikora bultzatu behartzenik. Bera salbuespen modura ikusten zen, Ez da historia polita hauek pixkat zabortek irabotatzeatik. Afaldu berri duzu Jesukriston erreboilua, eta orain esan dizute Pistifaktoriakoa zela. Baina, ala, eta bere izan da gehiago, segulako erreboioa jandot, eta orain, derrigortu naute, badibidez niri kafeatze dala gustatzen, kafe batekin erreboioa izorratzera. Baina gauzak dian bezala kontatu. Bai, noski Maialen. Eta emakume hauek oso erlijiosoak zian, matxismoa transversala da, ez du generorik bereizten, zoritxarrez, eta batez ere, gero baitare kontuan euki behar dugu, klase, gizarte klase oso altukoak zirela. Orduan, bertan kontserbadurismoa oso ez harrita dagoen zerbait da, beti da nik. Orduan, hori, oso emakume matxistak zian, eta ez zuten pentsatzen emakumea etxetik atera behartzenik nahi eta nahi. Ez, ordea biak, bai Lili eta bai Nadia, Nadia Lili baino gehiago, internazionalki ezagunak egin zian, baina ez zuten internazionalarekin bat egin. Zoritxarrez ez. Baina bai, oso matxistak zian bi emakume hauek. Oso da kontraesan oso sakona.
Nien hau baina ez ustean harrapatu, zure narratiba guzti ikusita, eta pixat hori familia jatorriak, eta zegin zuten da nola ibili, eta... Bai, baina esatezu, lehenengo emakumea hau irabazten, lehenengo emakumea besta zuzentzen. Eta ala eta guztiz ere, ezin zaie ukatu, bide bat zabaldu zutela, eta mugarri batzuk ezarri zituztela. Hori da, baina kontua ez zutela klase kontzientziakin. Ez da genero kontzientziatik ere. Hori da. Baina, bueno, bintzat, Quincy Jones gizun irakasle bezala, que no está mal. Osea, ikasle bezala. Eta Philip Glass, eta Piazzolla, eta... Baina Quincy beltza da. Bale, ados. Así que horretik, eta Astor Piazzolla argentinoa, osea, net. Baina bai, dana za polita, zori txarrez, gazi gotza bat pixkat horretik ere bai. Sentitzen dut pixkat izan baldin bada, hola, giro inesperado hauetako bat. Ez, ondo. Entzuleo que theme et variations, edo theme et variations, eta nola esaten den ingeleseko theme hori frantzesez, theme. Nik ere. Baina Lili Boulanger eta Emily Naumofen ontatik, geratzen dena da, bigarren kaferi geratzen zaioena minutu eta 40 segundu, Julen Goiketxa horbe gozo, datorren aste artera arte, ez da? Ondo ibili? Goiurez izaran diazu bihar arte. Bihar arte. Hemen izango dugu Bea Surmendi, hemen izango dugu Josune Belez de Mendizabal, gure esku dago mugimenduaren inguruan ere ariko garaz, larun batean itzordu potolo dago, eta beste bat gai izango ditugu. Maialen Tellabide datorren aste artera arte. Hori da. Eta zuek entzuleok, plazer baduzu, bihar gu goizeko 11:05 hemen izango gara, bigarren kafea zuekin hartzeko prest, orain informazioaren txanda hemen, naiz irratian. Keep calm and bigarren kafea.